Grabatzen ari garen unean, eguerdiko ordu batetik 23 minutu igaro diren honetan, Altunak eta Peñak Nafarroa arenan jokatu duten Nafarroako lauterdiko San Fermin torneoko finalaren analisia egingo dugu. Jokin Altuna zen favorito eta pronostikoak larri, baina bete egin ditu 22 eta 21 garaitu baitu Jonander Peña Salaberriaren aurka. Final laurdenetan 22 eta 20 hortzak estututa irabazi, ezkurdiari 2 egunen buruan sopelan erraz irabazi zion 22 eta 5 finalerdian, eta gaur Jonander Peñaren aurka Nafarroa arenan berriz ere hortzak estutzea egokitu zaio, baina azkenerako 22 eta 21 irabazi dio. Benetan, aparteko pilotari batetaz hitz egiten ari gara, Jokin Altunaz hitz egiten dugunean. Partidak matiz asko izan ditu, gogoratuko dugu Jonander Peñak Unai Lasori irabazi ziola finalerdietan Elgetan 22 eta 11, eta gainera pilotalekuak oso antzekoak direla esan daiteke, bai Elgetakoa eta bai Nafarroarenakoa. Bietan ala bietan pilota frontisetik oso bizi ateratzen da, lurrean ere asko ibiltzen da, eta horrek esan genuen parekatzen zuela apur bat norgehiagoka. Labriten Altuna askoz ere favoritoago izango zitekeen, baina Nafarroa arenan Peñaren ezaugarria kontuan hartuta eskerroneko pilotalekua izan zitekeela pentsatu genuen, eta egin batean alaxe izan da. Partida hasieran biak ala biak nahiko kamuts ikusi ditugu, tentsioa nabari zen, biek ala biek opari asko egin dizkiote elkarri, ez galdutakoak gehiago oso eskura ematen zioten pilota, horrez gain Jokin Altuna ikusi dugu batez ere besteetan baino kamutsago, ez da ohikoena Jokin Altuna kalako partida hasiera bat ematea, eta Peña 6 eta 2 aurreratu da, eta hori Jonander Peñarentzat oso garrantzitsua zen. Izan ere, bera Jokin Altunaren aurka atzetik hasten bazara, Altunak normalean mentalki horri eusteko doaiak baditu, eta atzetik aurrera halako pilotari baten aurka egitea oso zaila da, eta Jonander Peña, sakearekin ikeragarria esmatu du partida hasiera horretan, gero horrez gain biziago ibili du pilota, gehiago asmatu du egin batean, eta alde handi xamarra hartu du. Gerora Altunak erreakzio txiki bat izan du, pixka bat Peñaren txakalaldi txiki batean, hor Peñak pare bat pilota edo galdu ditu, eta horiek askotan Jokin Altunaren aurka galtzen dituzunean kondenatu egiten zaituzte, eta une horretan ez, baina geroran ikuste Peña damutua izango dela pilota horiek galdu izanaz, bat gora joan zaio, gero ezker gantxo bat egia da oso ongi botatakoa, eta inolako aitzakiarik gabea txapara joan zaio, baina kontua kontu bederatzi eta amabi eta bederatzi aurreratu da lehen etenaldira. Jokin Altuna egia esan bere mailatik oso baju jokatzen ari zen, tanto bat edo beste amaitu du, baina orokorrean defentsan eta abar kamuts Peñari ere pilota asko errazuzten, eta gerora pixkanaka norgehiagoka aldatzen hasi da. Egia da gerora Peñak berdin jokatzen jarraitu duela, esango dugu gainera apur bat lasaiago jokatu duela, gerora Peñak 18 eta 14 ere aurreratu da, baina bertan gakoa izan da batez ere sakea. Peñak asko sakatzen du lauterdian, eta gaurkoan hori erakutsi du, eta gero errematean eta piloteoan kurpi asko eman dizkio, eta horietan asko behartu du Altuna, eta horretan egin batean asko sufritu du Jokinek partidaren fase horretan. 18 eta 14 aurreratu da, baina amezketarraren burua ikeragarria da, muturreko lehiakorra da Jokin Altuna, eta 18 eta 14ko horri eta jokoan ongi etzegoenean ere, benetan sekulako bira eman dio norgehiagokari. Pentsa, 6 eta utzeko partziala egin du, 20 eta 18 aurreratu da, sakean asmatzen, Peña pixkanaka urduritzen ere hasi da, gero asmatu ere egin du Jokinek, asko gainera,
eta 20 eta 18 ipini da aurretik. Hor jada, pentsatzen genuen Peña amildu zitekeela, ez du distira handiko partida ere jokatu, partida ona jokatu du Peñak, baina distira handikoa ere ez, eta hor Jokinek jada partida itxiko zuela pentsatzen genuen guztiok, baina ez, Jon Ander Peñak eutsi dio, beste pare bat tanto egin ditu, eta 21 eta 20 aurretik ere ipini da. Eta hori Altunaren aurka egitea oso zaila da, baina Peñak sinetsi du, bazekien aurretik ongi egindako horrekin gerora aukerak izan zitzakeela, baina 20 berdindu du, hor askotan gainera ere ez du asmatu, zabalean zulo handia zegoen, eta erremate horietan ez du asmatu, eta hori falta izan zaio behar bada Peñari, erabaki hortasun edo zehaztasun hori une horietan, baina ez du asmatu, eta horren ondorioz, 20 ipini dira Altunaren sakea, eta gero sake errematean maixuki amaitu du partida amezketarrak. Tanto polemiko bat ere izan da, hor Peñak atxikia egin duela eskatu dute Jokin eta Gorka Altunak, horren inguruan esan behar dudana bakarrikan da oso zaila dela horiek ebaztea, erabaki ona izan zen bere garaian atxikiaren kentzea, Peñari bat edo beste eman diote, baina iruditzen zait ez dela bidezkoa Peñari sartu zaion presio hori, atxikiaren inguruan jarri zaion fama hori, ez da bidezkoa, eta hemendik ere esatea garrantzitsua iruditzen zait. Eta kontua kontu, Altunak irabazi egin du beste txapel bat Nafarroako lauterdikoan amezketararentzat, benetan aparteko pilotari baten aurrean gaude, izar baten aurrean, asko jokatzen du Altunak, eta honi aurre egitea oso zaila da. Aurre egin diezaiokezu, irabazi diezaiokezu, baina irabaztea oso zaila da, eta gaurkoan Peñak erakutsi du partida ona soilik egitea ez dela nahikoa Jokin Altunaren aurka, eta ikusiko dugu ea mutiko honek, Altunak jada 28 urte baditu, baina non duen langa. Hauxe beraz, esan beharrekoa, urrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur!